etorri, Gernika librera, herri libre batera. Guzti hau herri ekimena da, herritar osoa, herriko jende, urbanako, talde sozial eta kultural guztien parte hartzen ondorioz sortu duan ekimen bat. Herri libre bat sortu dugu, Gernika libre bat sortu dugu, danok bertan askatasunien bizi eta egoteko. Gu, herritar moduen, eta Jone be, herri honen partaide moduen. Guzti hau ez da Jone libre dinamikak soilik antolatutako ezer, sortutako ezer, baizik eta herri guztien inplikazio eta konpromisoz, konpromisoan ondorizoz, sortuniko egun, asteburu eta etorkizunerako herri libre bat. Guzti honek, espero dugu, etorkizunerako be, atiek zabaltzie, bai eskubide zibil eta politikoan aldeko konpromesuek handitzuz, eta benetan nahi dugun herri libre hau sortu. Jonek herri honetan libre bizitzeko erabaki sartu dugu, eta guk uste dugu hemen geur asteburu osoan baldintza horre beteran diela. Herri libre bat sortu dugu, herri libre baten bizi nahi dugu, eta Gernika libre bat ikusteko. Horretarako, egitarau zabalareko gurekin, bazkari, kontzertu, egun osoan zier, eta asteburu osoan zier.